Beloki karizu. Zure momentu darako? Bueno, nire momentua da, bueno, zerbait lasaiakin nadez, zerbait lasaiakin, bakizu nolakoan nahi zen, eta zentzu honetan, nator bai artista eta bai talde ospetsuekin, eta nik egoera batzuk jarriko izkizut, mai gaien, bi aukera, eta zeine jarriko lioken banda sonora, egoera bakoitzeko. Lehenengoa da, juizezko agina ateratzeko unean, zein izango litzateke, eskorbuto edo kainakai? Eskorbuto. Eskorbuto zale amorrako. Bigarrena, 7 orduko BlaBlaCar bidai bat, pentsa, hau asko da, Bai, asko da, 7 ordu. Orfeoi Donostiarra edo Tapia eta Leturia. Ojo. Claro, a ver. Zeinekin zoazen? Ojo. Ojo, 7 ordu, amendik, ez dakit, Alicantera izango zan, gitxe gora bera? Torrevieja, Guardamar del Segura, Santa Pola, ingurura. Orfeoia, hola igual lo hartu dikezu, ez? En plan, lasai, hola, hotxkorarakin, Tapia eta Leturia muixo handi bat emendik, baina igual beste momentu batzeako da. Igual beste geitzen diak, hotxetia, ez da? Hainbeste trikia eta hainbeste pandero. Claro, miren ala neurekin basoiez, berriketan bakarrik itxen dugule, horrekin nahi bixo, Venga, txuru, irugarrena. Lo asko itet. Zure kontzertutako telonero gisa, DJ Bull edo Enekantak. Ostras, DJ Bull. Osa, Enekantak, musu bat, baina DJ Bull, pixkat animatzeko... Bai. Hombre, dadian kontu izango da iguelbe bai, ez da? Ez baitare, a ber, oso desberdina da. Oso desberdina da. Zure publikoa hemen hartu edo... Hori da, nun hartzen dezun... ¿Jardina badakazu? Ez da. Pues nos estamos metiendo en un jardín. Bagoin beste badator. Zure ezkontzan aldare bidean, Chili Mafia edo Jogurina... Boroba. A ver, gauzatxo bat. Chili. Jogurina boroba ezakitzen. Eider, zaez, show haukiko zu baten eta bestiak. Baten eta beste, ja. Chili. Baina Jogurina boroba. Bai, bueno, etorriko zamundu guztia oso gora. Chili Mafiakin baita, baina... Jogurina boroba. Oso ondo. Baina, zuze esatezu horrola izea, bai. Euneko egun, noski baietz, Jogurina boroba. Chili Mafia super ondo, nahi du nantzat, bai. Demokrazia. Zu jardina badakazu baita? Ba, jardin bat ez hartuta. Horatu nik jardina eta zaldia behar duala. Unik bai, eta hemen hau, zuratik ez detingo. Bueno, baita ere, venga, beñati jardina. Venga, eta azkena, da meditatzeko, potxa eta lotx edo kortatu. Paiasuek ala kortatu. Potxeta lotxeta kortatu. Ojo, jugadi, Jo, barkatu potxeta lotx, platxa, saioztu mesez. Como señorik ez esan. Baina, nire partez esan barkatzeko. Eta kortatu, venga. Ez dakit asko meditauko nuke, baina, venga, kortatu. Venga, ba hortxe. Baiztak, Eider, zaez, hau bai.